Doludu Vega Sicilia kutxa, errefusatu ordez, duela gitxi zendu den atezainari ez emana. Ziur asko hori da kepak egingo zukeena. Edan ezina da kafea. Zertan ote dagoen kafe bertsua erabiliz, kolombiarrak generalean eta makina berak italiarrak gure tabernetan ematen duten kafeak ez duen zer ikusirik Italian zerbitzatzen denarekin, galdetzen do bere buruari. Giza faktorea pentsatzen du. Hemengo tabernetan kafea makinan kargatu, urari eman eta bertan lagatzen dute zaindu gabe. Kikara oraindi betea barraren barneko ertzera bultzatu du beraz, eta kepak seinale horren zain egona balitz bezala etzetik aldegin duela esan dio. Erronda ordaindu nahi duela adierazteko, ohi duen bezala, eskuaz kolpatu du barra. Hatz arinaren eta luzearen artean bilete tolostua zut eskainiz, abaituari. Harriduraz eta gaitzespenez ere, nolaz, baina alde egin duen etzetik irten zaiola aski ozen. Ez zatekeen gehiago harrituko etzetik bidali dutela entzunda. Ezin ulertzeko neurrian maitemindua iruditu izan baitzaio beti emazteaz, bere burua psikopedagogotzat azaldu ohi duen kurtzi bat, hile horiz gaizki tindatua, ahalduen guztietan frantsesez eta Frantziako telebistaz mintzo, senarra gutxiespenez tratatzen duen oilo gangarra. Bi bikoteak elkarrekin afaritara atera direnetan, kezu azaldu izan da zeramaten bizimoduagaitik. Ez motiborik gabe ziur asko, baina abaituak krudela deritzo kepak hartzen duen tratuari, mozteko modu takar hori bestea maitekor jartzen zaionean. Ez etorri niri andaluzkeria horiekin, nornahirekin daudela akatzak aurpegira botatzeko modua.